asko turra gainditza, zuretzat zeuk esan duzu lehenago berezia izan zen, Euskal Herritik abiatu zen, Gernikatik igaro zen, zuk hainbestetan igaro dituzun errepide horietatik igaro zen, Muruetan mural handi bat egin zuten zure irudiarekin, nola bizi izan zenuen hori guztia? Ez dakit nire karrerako momenturik bereziena izan da, azkenean emozio askoko momentuak bizi izan gendu zen, ja turra hasi aurretik, nik sekula ez dut hain modu intensoan bizi izan lasterketa bat, eta turraia hilabeteak aurretik onginen hori momentu hori aurre ikusten, eta benetan gogoekin eguna heltzeko, eta bai aurkezpena, sekulako giro egon zen, ez dakit, sentitu nintzen pixka beste kirol batean egongo nintzen modun, futbola. Messi, ez da? Bai, benetan egun batez, Messi pare igual sentitu nintzen, normalean ziklistok ez dugu olako harrerarik izaten, edo ez dakit, jente normalago modun trataten gaituzte gure egunerokoan, azkenean ni Gerniken mugitzen naz, beste bat gehiago modun sentitzen az kaletik, eta jente askok igual arpei ezagunen nabaritzen dabe, baina nik bizi modu oso normala egiten dut, eta egun horrek bai izan ziren zentzu horretan oso, ez dakit, jenteak kasi modu desberdin batean tratatzen zaitxula, eta jente guztia dau turrari buruz galdezka, eta jente gozan astoratuta horre denboraldi batez. Zer eman dizu txirrindularitzak? Asko. Gatxada esaten, ez dakit txirrindularitzari barik nora helduko nintzen edo zer izango nintzen, baina argi dau txirrindularitzak konfiantza asko emondoztela neure buruengan, azkenean nik uste oso kirol justua dela, eguneroko lana oso ondo agertzen da isladatuta gero emaitzetan edo norbere rendimentuan, eta ikustea lan bat dauela, gero emaitzak lortzen zoazela, hobetzen zoazela, gainera talde lanak, dauen konpromiso hori, sakrifiziorako gaitasuna, norbere gorputzaren limiteak topatzeko nahi hori, eta niretzako izan da, sasoi hortan deskubrimentu oso importante izan zen, beste kirol batzuk aporteu ez toztizen gauza asko topatu nabezen hortan, eta naizta din horretako gazte batek, igual normalean beste bizimodu bat edo beste denbora pasatzeko beste modu batzuk topatzen da bezen askotan, ez dakit nik ziklismoan buru belarri egin naben, eta egi da beste gauza batzuk alde batera utzi barik, baina apostu serio bat egin naben alde horretatik, eta ezin az damutu, gaur egun ikusita gauzak zelan joan diren. 34 urte dituzu, 2026raino daukazu kontratua zure taldearekin, pentsatzen duzu etorkizunean? Bai, orain inoiz baino gehiago, nik ikusten doia nire karreraren azkenengo fasean sartzen dabilela, eta ja pentsatzen hasi naz, gero zer etorriko dan, eta modu positibo baten ikusten dut, etapa hau bukatu egin behar da, baina aprobetxatu nahi dut egunean geratzen diren aukerak, eta gero beste gauza batera, ez dut nahi ziklismoan luzatu edo erdizka geratu gauza batean edo bestean, azkenean hemen nagoen bitartean, ziklista nazen bitartean egunean zainduko naz, egunean lehiatuko naz, eta larrei luzatu gabe, gero beste gauza batzuk probatu, azkenean bizitza azkar pasatzen da, eta ez dut nahi bakarrik geratu nire ziklismo bizitzarekin, gauza gehiago probatzeko gogoz nago bai.